Arratsaldeon, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, Galizian gara gaurko honetan, Apobrador Karaminalen, beste batzutan aurreko urteetan eta etorri gara uztailetik, baina oraingo honetan Galiziara egin beharreko bi bueltak abuztuan ditugu. Hau da, Liga biak martxan ditugula eta erdia jokatu eta gero. Ezberdina da egoera, batipat emakumentzat, 6 estropada bakarrik falta direlako Eskola Beligari amaiera emateko. Eta gizonezkoentzat, lehenengo 10 jokatuta, hori goigoian dugu, nagusi errege, ikusi egin beharko da. Besteak nola moldatzen diren, da bekaldeko lehia ere nola dagoen. Hemen, gaurko honetan Apobran eta bihar, Cabo da Cruzen boiroko bandera izango delarik jokoan. Ea zer dioen Gaztañazpi jaunak. Arratsaldeon, Ibon. Zure ere, Mikel. Bueno, erdia pasata dago gizonezkoentzat, emakumeentzat oraindik gehiago, estropada erabaki horrak dira, ze tankera hartzen diozu asteburuari. Bueno, asteburuari esango nuke, bat behintzat Galizira etorri eta astebukara egokia izan daitekelako, hau izan daitekeela bandera iztarientzat. Zergatikan, Eskola Beligan horiok abantaili keragarria du. Liga ez irabaztea ez usteko beldurgarria litzateke eta Euskotren Ligan ere aurrera pauso ikeragarria eman zuen batez ere gaur 8 Hondarribiak hori oso atzera geratu zelako. Alde horretatik egutekiaren Arraun Lagunakek Hondarribian barka bai. Eta bestetik Zarauzko estropadaren atarian ere badaude, ez dut esan nahi gaur inor pasierara etorri denik, baina gaur egun oso berezia. Galizia eremua orain ezertuko dugu eta gainera marea bizitan gaude. Begira hemen, itsas gora oraintxe. Iruditzen zait gaur gauza kakotxartean arraroak ikusi ditzakegula. Bueno, eta estropada eremua aipatu dugu, estropada eremua, zuek argazki askar bat egiteko, Pasaiko portuan jokatzen diren estropaden tankerakoa da. Gizonezkoentzat 6 luze, 5 ziaboga, emakumeentzat 3 luze eta 2 ziaboga. Eta hemen barruko urak izango direnez, estropada gogorrak kirolarientzat, are eta gehiago dugun beroarekin Ibon. Beroa ikeragarria, hori esan dugu, marea biziak ere bai, niri formatua berezik etxe gustatzen, iruditzen zait desnaturalizatu egiten duela, eta bestetik eremua. Azteko, eta gauza hon bezala esango dut, ikusgarria iruditzen zait, harrigarria, hementxe 30 metrora dauzkagu balizak, eta ikusteko oraintxe bertan ez dut gogoan, behar bada Ibai Zabal, edo horrelako erlojupeko bat, harrigarri, polite eta ikusgarria zaleentzat. Eta bestetik, hemen molla libratzen dutenean, han badia bat bada, ezagutzen dugu, eta hor ura jesten denean eta bar, iruditzen zait, sonda diferentziak alegia, ondo diferentzia dezentekoak izango dira, Mikel, batez ere, han, kanpokaldean ondo hartzen guru horretan. Bueno, ikusiko dugu hori gero, eta zuzenan eskainiko dizugu gertatzen dena, eta protagonistak ere izango dituzue beti bezala, Eritz Hernandez lankidearen eskutik. Arratsaldeon Eritz, aurrera! Kaixo bikote, arratsaldeon EITBko ikusentzule guztioi ere, bero izugarria dugu, goizean brisa edo haize txikiren bat izan dugu, baina momentuz behintzat hemen traineroen padekoan ez dago horrelakorik, eta gaur momentuz behintzat sufrituko dute bai arraunlariek, aipatu duzue, estropada eremu berria, horrek sortzen duen urduritasuna, eta bai, izan ditugu protagonistak gure mikrofono aurrean, eta bai, izan digute urduri daudela, aipatu duzue, marea bizizetan gaude, gaur gauez ilargi beteri izango dugu, ikusiko dugu nola eragiten duen kalen artean, txanden artean, egoera honek, urduritasun horren erakusle gainontzeko protagonista hauek. Honere, arratsaldeon. Arratsaldeon. Estropada eremu berria, atzo hemen entrenatu zenuten, ez dakitxo horrek urduritasunak kendu dion patroi honi, edo zer nolako egun espero desun? Bueno, atzo ikusi genuen ez para kanpo bat itxaso asko da ona, orduan, bueno, arrauniteko ondo dago, baina bai eta emateu momentuz ondo daola, eta abertze pasatzea gogokin behintzat. Bai, kaleen inguruan ez dakigu, baina badirudi laugarrenak ondo gutxiago duela, agian hori izan litekela txarrena. Bai, oiziagoga aterea Ramondani motoran, da ikusi deu lehenengo kaletan ondo gehiago daola, laugarrenan gutxixio daola, hasi que, bueno, aldortatik usteet kaleakin behintzat zorte euki deula. Helburua ligarekin ahaztu eta banderetan zentratzea? Bai, azkenen liga bantxe bertan oso zaila dago, puntu asko dira, orduan alik eta bandera gehien irabaztea bain. Jon Larrañaga, Getariako entrenatzailea. Jon, arratsaldeon, gaur estropada eremu berria, informazio gutxonen inguruan, jakina zan laugarren kaleak ondo gutxiago zuela, zuei egokitu zaizuela laugarren kale hori, ez dakit zea osaporekin zozketa hori hartzen dezuen? Bueno, ez dago besteik, ez? Resignau, erderaz esaten bezala. Ez lo que toca. Baina, bueno, gauzak ez ditutu lertzen, ez egia esan ez ditutu lertzen aspaldian hemen gertatzen diren gauzak. Bai, eremu honetan jokatzia,
tokik ez berotzeko eukitzia, ez tokia urita ateatzeko ez eukitzia, bi arranpla eukita batetik bota eta batetik etorri beharra, ez dut izurre lertzen. Arranplaiak uste dut eta gutxi opitatzen den dut hemen, eta ez dut ulertzen, hitza hori goi ezkia, ez dut izarri ulertzen. Zer ertengo da, laugarrenetik ingo deu, aldeun dan ingo deu, eta iten deunakin gustora. Ondo gutxio, bai, badakio badagola, eta, baina, bueno, daunakin heldu, eta besteik ez da, kaliak sortzeo bidez iten dira, eta horren beroiz, hori tokazu eta aurrea, ez da besteik. Bai, ez, azkenean, polita da, ez, estropaderen mua jendearen gatik hurbil eukitzea, baina, bai, ikusten da kalen artean ere, toki gutxiago, espazio gutxiago, ziagogetan ere, edo zer gertaliteke pixkat joan ezkero, badago arazo puntu hori. Bai, baina eskepaginak, egun honet hor baino, zenbat denbora da jakin degula, hemen jokatzen dela. Asteazkenian, asteazken ostegunean, jakin genuen eremu ondo jokatzen zela. Usten dut horrelako liga batek, asteazken ostegunean jakitiak guk, non jokatzen zen, ez da okiola. Eta gero hemen daben kondizioak ikusita, bai oso polita. Nahi balima dugu danok hemen jarriko gehat, elkarren kontra joko dugu. Hori balima da nahi duten eta espektakulo hori nahi balima dute, hori ingo dugu, baina etzeit iruditzen guk hori mezi deunik, o arraunlaiak 10 hilabetetan bero entrenatzen onda hau mezi dituenek. Hau da, hau hartuko dugu, baina behiek ikusiko du zeiten nahi dian. Horrela bintzat, arraunlaiak urren urtean honea tortzeko goik ez du dugu, hori garri dakat. Arraunlaren inguruan, zure taldean inguruan, demoraldi erdia pasauta, ze valorazio, Getaiarrak bigarren txandorretan ondo asentatuta, traineru ondo da. Bai, beti nahi zaten dugu beto bili, ez? Gustora, ez? Guandala 6 hilabete esango hasi duten hemen 6. postuan nengo ginela usten dut, txampainin on batekin irekiko genuen, eta usten dut arroteko mokoa dala iten egean lana, arraunlaien partetik eta, danen aldetik. Eta orduan, oso posi. 6. albalima 5. 4. eta dana saiatuko gehiatea, baina, hanka lurrien ditugu, gure postuak zeinetan ibiltzea da, eta hori borrokatzea jungo geha. Remas en casa, en un campo de regateo nuevo para la Liga. No sé, ¿qué esperas de este campo de regateo, sabiendo además que os ha tocado esa calle 4 que nadie quería porque no tiene hondo? Pues es la primera noticia que tengo, ni siquiera había mirado que nos tocaba la calle 4. Bueno, tampoco creo que sean demasiado grandes las diferencias. Aquí dentro te digo yo que tienen la misma profundidad. Luego de cara a la playa sí habrá un poco más de diferencia de profundidad, pero no creo que sea algo significativo realmente. Normalmente, siempre suele haber algún dique donde está la afición. Hoy parece ser que vais a estar rodeados a la hora de remar. Me imagino que, tú además siendo de Galicia, eso es especial, ¿no? Que ya escuchar a la gente ya es cerquita. Sí, eso es, la verdad, como en casa en ningún lado, ¿no? Como se suele decir. Pero sí, aquí también hay una gran afición al remo, sobre todo estos últimos años está repuntando bastante. Donostiarra, la Liga parece ser que ya tiene que haber un gran descalabro por parte de Orio para que podáis volver a lucharla. Me imagino que el objetivo es bandera y también ir preparando hacia las banderas importantes que tan buenos recuerdos os da, como de Sarautz, en la Concha también viene ya prontito, no sé, ¿con qué mentalidad llegáis? Sí, eso es, ir día a día, luchar por los objetivos que tenemos más cercanos, alcanzar al siguiente rival que tenemos en Liga. Sí, es lo que tú has dicho, la Liga parece que está un poco decidida ya, y pelear por cada bandera, y lo que tú has dicho, se acercan fechas importantes y la piel se pone ya de gallina. Bueno, ikusentzuleok, estropadari hasiera emateko une honetan gutxi faltatzaigu, 5 eta 25 minutu laizzer gain gainean, eta hortxe dituzue emakumeak lanari ekiteko pronto. Barbantza Arousa banderaren bigarren edizioa da, Euskotren Ligari dagokion 17. urtea da hau, eta 11. jardunaldia gaur hasiko dena. 3 luze eta bizi aboga, beraz, helmugatik ez, normalean kanpoko balizetatik egingo dute gaur
irteera, bai emakume hauek eta baita ere urrengo txandan, horrezko txandan arituko direnak. Eta orain sailkapeneko lau apalenak, lehen kaletik Astillero, bigarrenetik Ibaika, hirugarrenetik Donostiarra eta laugarrenetik Hondarribia. Ibaikak 34 puntu ditu, Astilleroko 32, gero playoffeko postuan Hondarribia 28rekin eta Donostiarrak 24 ditu. Bandera txuria. Eta badoaz, oraintxe hasi da nor gehiagoka eta hasieratik helduz baldimazarete, gogoratu gaur Apobra do Karaminalen dugula, Arousa itxasadarreko herria da eta gaur ur lasaietan kai barruan esango dugu zati handi bat, Ibon, eta beste zati bat, orain kanpokaldeko balitza inguru hori, nolabait Arousa itxasadarera irten da, baina ur lasaiak, ur baria gaurko honetan, eta aldaketa nabarmen bakarra haitzearen izan daiteke. Hori da, ikusi besterik ez honetan, hor kanpokaldean ere, olio putzu bat, kanpokaldea esaten dugu, baina itxasadarraren barruko aldean daude, Mikel, baina eremuaren kanpokaldean. Zergatikan, orain, ziaboga hartzera, emakumeak barruko erabat portu aldera etorriko direlako. Aipatu dugu, ura geldirik, axaletik, gogora dezagun, 5 eta 8 minutuan, Mikel izan dela, itxasgora, koefiziente oso altuak dira, gora, beraz gaur ikusten ez duguna, ikeragarria izango, handia oso. Orkezpenekin ari gara, aipagarria gaur Astillerori dagokionez, berriz ere, patrurik gazteena jarri duela Sara Vázquez prestatzaileak, Paola González. Hori da, aldaketa gutxiari egiten estropada batetik bestera Sara Vázquez, baborrean bi baino ez, azkeneko estropadarekin, alderatuta, hankako aldaketere bai, Carla Rosadillaga, manera. Momentuz Ibaikak hartu du estropadaren burua, demoraldian zehar errenteriakoak aurkari hauek baino hobexiago aritu da, eta pentsa zazue, horrezko txandan arituko den Zumaiak, Ibaikak baino 4 puntu gehiago dituela. Beraz, hori, oraindik biziri dago burruka hori, nolabait 3 handien atzetik dena zabali dago. 2 puntu baino ez, Zumaia eta Ibaikaren artean, eta Astillero bera ere, oraindik bizirik 6 punturako. Eta beste Miguel, 7. eta 8. sailkatuen artean, 4 puntu. Horkerra handia dago, eta gogoratu azkena zuzenean jetxiko dela, Eteligara, eta azken aurrekoa playoffean izango dugula, Eteligako lehenengo biekin eta Galiziako lehenengo biekin. Emakumeak badatoz, hementxe, nolabait Arrantza portuaren parera heldu dira, portu komertzialare badago hemen, eta kirol portuare bai, eta orantxe bateetan eta ibiltzen diren ontzien ingurura, bateiroien terrenotara edo urzatira, nolabait esateko, heltzen ari dira, eta tarteak ez dira handiak, hortxe duzue, 3 segundutan dira denak, eta azpimarratzeko iruditzen zait Ibon, Donostiarraren lehen luze hau. Hau da, Donostiarra sailkapeneko azkena izanik, azken 2-3 estropadetan pausutxo bat emanda edo, ematen du lehiakortasuna irabazita heldu dela Euskotren Ligaren txampa erabaki hor honetara. Ados, badirudi abuztuan sartzearekin batera, bere aldereik onena, bere aurpegirik onena, erakusten ari dela, horbi eta prestatzen ari den taldea, eta orain, begira, lehenbiziko luze motz honetan, Ibaikaren gainean da, eta Astillero eta Hondarribiaren aurretik. Ibaika lehen tokian, baina Donostiarra oso hurbil, eta gero ertzetatik ari direnak Astillero eta Hondarribia. Biak ontzierdi bateko atzerapenarekin irtera honetan Ibon. Gelezuk gogoan, alako ere muri, barruko balizak eta zeinen ederki ikusten diren benetan, geuretzat ikusleentzat benetan gozagarria. Eta haize tantarik ere ez. Balizetako banderatxo hien muitu ez dira egiten. 3:29 Ibaikak eta Donostiarrak epaimeitik hartutako kronometroak hori dio behintzat, kronometraiak, Hondarribiak 3:32 eta Astillero beste horren beste. Maniobra ostean ere, 3-4 segundutan ditugu 4 ontziak, eta Hondarribia pitin bat atzeratuta, eta hortxe da nolabait argi berdea ez eta gorria ere ez, baina gutxienez erne ibiltzeko mesua Hondarribiarrentzat kontutan hartuz Donostiarra oso sendo ari dela eta momentuz Ibaikarekin aurreti dagoela.
gaur bertan gauzak horrela badira, 2 puntu agian 3 jateko edo errekuperatzeko moduan izan daitezke Donostiarrak Hondarribiarekin kontuak aterata. Aurretik bukatzeko estropada alde-aldeko hori zaio jartzen, Miguel. Hondarribian aldaketarik ez, azkeneko estropadarekin alderatuta, Donostiarran aldaketa 2 baino ez, estriborrean Ireide Martin eta Enarar sartu dira, eta Ibaikan ere ohiko 2 aldaketak Iñaki Mendizabalek egin dituenak, Baborraldean eta Brankaldetik. Donostiarra eta Ibaika, bigarren luze honetan estropada hausten edo, hausteko asmoarekin ikusten ditugu, Ibon, Astillero eta Hondarribia pitin bat atzeratuta. Begira zein ondo ikusten dugun, Mikel, orain, nola libratzen duten, Apobrako portuko sarrera. Bai, portuko eta alde komertzialeko sarrera hori, eta bueno. Hemen iparraldeko aizea denean eta hain zuzen ere, molea horrek egiten omen dio nolabaiteko babesa aurreneko kaleari batez ere. Eta hemen esate baterako Galiziako ligako hainbat estropada jokatzen dira, geuretzat gertuago aurten estatuko trenerelia zapelketa hemen txeriokatzu zen. Polemikatxo ere izan zan hor, Zierbena eta Orionen artean, bai. Bueno, momentuz Donostiarra aurretik, Ibaikari segundotxo bat, 5 Astillero eta 6 Hondarribia. Eta emaitza honek egundoko astindua emango lioke sailkapenari beko alde horri dagokionez. Eta beko alde aipatuta esan dezagun ze gertatu den gaur Kamargon, Eteligako 12. jardunaldia izan da, nagusi Zarautz San Juanen aurretik, 3 segundo, eta sailkapen nagusian, gauzak lehengo bideti doa, Zarautz liderra, 101 puntu, San Juanek 2 gutxiago, 3. kaiku 83 punturekin. Izugarrizko aldaketa izan berko litzateke hor, falta diren jardunalditan, deskalifikazioren bat edo, eta Zarautz eta San Juan punturi bildu gabe geratzea, ematen du, bien artean dagoela liga, eta garrantzitsuena zera da. Biak izango direla, gauzak asko aldatzen espadira behintzat, playofferako txartelen jabeak, eta orain, hemen Euskotren ari diren arraun elkarte hauentzat, hurbiletik zaindu beharrekoak. Eta Galizian bestetik, txapela eta tiran dira, nabarmen aurretik 8 jardunaldi jokatuta, eta bi hauek ere, 77 puntu txapelak tiranek 72, aurretik dira, eta playofferako txartelaren jabe. 2 segundo Donostiarrak. Orain ere Donostiarra aurretik, eta Ibaikaren maniobra zabalegia behar bada. Emaitza honek bekoa, segundu terdi, Donostiarrak 7 eta 10, Ibaikak 7 eta 13 borobilduta, Astillerok 7 eta 18, Hondarribiak 7 eta 19. Baina Ziaboga askoz ere hobeto hartu du nire ustez. Hondarribiak Astillero baino, eta irteeran, parean orain. Bai. Hor, urrezko puntua da hor, Jakina. Eta Ibaika ere maniobraren ostean, 4 segunduko atzerapenarekin, nahi bezala jarri zaio, gaurko honetan azken luze honetako lana, Donostiarrari, Ibon Urbietak prestatutako kuadrilari. Aizea, utxaren urrengoa, 3-4 kilometro orduko. Aizerik ez, Miguel. Bueno, Astillero orain, Astillerok 6. Tokia du sailkapenean, 12 puntu, baina falta diren estropadetan, gaur bezalako huts nabarmenak egin eskero, Astillero bera ere, larri izango genuke amaiera. Gaur bertan laugarren izango balit, 3 puntu jango lizkioke, Donostiarrak Astillero hori, bostera jarriko litzateke, eta oraindik begira zer falta segun, biharkoa marea bizitan, Kaboda Kruzen, hemen itxasadarraren beste aldean, Zarauzko biak, Ondarroa eta Getaria. Oso estropada mamitsuak denak. Begira, Hondarribiak dagoeneko trenero erdi bat sartu dio Astillero. Bai, eta Donostiarrak Ibaikari 5. segundua ere bai. Sailkapena zaratago, honek esan nahi du, Donostiarrak bere mailan gora egin duela. Kaleak, Mikel, begira, bigarren kalearen bila, Donostiarra, Ibaika eta Hondarribia ere bai, Deigarria Hondarribiaren egiten zait. Hainbeste, estriborrera etorri izana. Hemen atzo entrenamentu ikusten izan ginen, eta kehienen bildurra zen, han
laugarren kaleak ondo gutxiago ote zuen. Orain ura itxasgora da, hor izango dira, gutxienez 6-8 metro izango dira. Alde horretatik itxasgorarekin ez dute arazorik, gero ja bekaldera joaten denean eta mare argitik aurrera, orduan bai beharra da. Haizea mugitzen horren txasi da pixka bat. Baina utxaren urrengoa. Eta torrenari begira esan nahi nuke. Bai. Donostiarra, mai gainean kolpe ematen ari da 5 segundu eder Ibaikari eta okerra handirik espada, txanda hau irabazteko moduan dira Donostiarrak. Atzetik tiroak, Mikel, Astillero eta Hondarribiaren artean, tosta bat, orentxe berdeak aurretik. Bantxa ontzia nagusi, Jaun Andreok, hauek ez daude amore emateko. Txanda kontrolpean dute, eta azken metrotan sartuta. 200 metro besterik ez, eta txanda irabaztera dator, konfiantzaz gainezka, gaurko lanonaren ondorioz, Donostiarra. Bigarren Ibaika, errenteriako entzat ere postu hori segurua da, eta Hondarribia eta Astilleroren artean dago leia, momentuz, branka ematen du zertxo baita aurretik dutela berdeek. Emango die, bultzada garanta Donostiarra gaurko emaitza honek. Donostiarra azken txampan. Bai Donostiarra. Argi atzetik, Mikel, atzetik, Astillero. Orantxe, bigarren Ibaika, Astillero ematen. Bideo finisarekin zehaztu beharko dute. Ez gaude gulerro egoki eta zehatzean. Bai, Astillerori momentuz 900 gutxiago Hondarribiari baino. Denborak behin-behinekoak jakina hauese dira. Donostiarrak 10 eta 54, Ibaikak 10 eta 59, Astillerok 11-0 eta 86 euneneko, Hondarribiak 11-0 eta 85. Iragarkientzat tartetxo bat, epailei ere emango diegu, denbora nahi bezala errepasatzeko hau. Eta bere alagatoz, Jaun Andreok, Galiziatik Apobrado Karamilalen gara gaurko honetan, Barbantza Arousa bandera jokoa. Ez que este entzuten, programa este entzuten. Eta realizazioa nik bakarrik entzuten. Vale? Arratsaldeon berriz ikusentzule zareten guztioi, Apobrado Karamilalen gara eta emakumeen lehiari dagokion lehen txandan Donostiarra izan da nagusi, pronostikoak hautsiz, 10 eta 53 Donostiarrakoen denbora. Ibaika bigarren, 5 segundu gehiago behar izan ditu, 10 eta 59, Astillerok 11-0 eta 28, Hondarribiak 11-0 eta 58, 20 euneneko, baina horren truke puntu oso baliotsua Astillerorentzat. Eta protagonisten bilagoaz, ea prest dugun Eritz Hernandez dankide aurrera. Bai, alaxe da, ipatu duzu, Mikel, puntu garrantzitsua Astillerorentzat, puntu garrantzitsua baita erdian sartzearen Donostiarrarentzat, miren antia zorionak. Eskerrik asko. Taldeak behar zuen horrelako estropada bat, batzetorren, egoera hobetzen, sentsazioak hobetzen, gaur irabazita gainera, traineruak erdian santu Hondarribiari, posik pentsatzen dut. Bai, azkenik ikusten da neguko lanaren emaitza, udara ez genuen oso ondo hasi, eta, kostatu zaigu, ez? Eta ea gaur edan lehengo estropada ja gure nivelarekin edo gure nivelera heltzen. Bai, orain arte agian zuen arraulanekin hitz egiten genuen eta aipatzen ziguten. Estropada hona egiten dugu, baina Hondarribia atzetik eta puntu bakarra jan gaurkoan bai, azkenean etorri da sari potoloa. Bai, gaurkoan lortu dugu tartean gutxienez 2 traineru sartzea, oraindik ere tanda bat jokoan dagoela.
Eta hemendikan aurrera begira, pentsatzen dut, honek zertxo baite auspautuko duela taldea, orain arte mentalki gogorrak izan badiran eskak, honekin are gehiago. Bueno, a ber, hemen leloa estropada. Horrea, gaurkoa egin eta lehorrera eta biharkoa lan egiten hasi. Bueno, mire, momentuz behintzat bi sartu dituzu, ikusiko dugu zer gertatzen orain orezko txanda honetan, zorionak eta zuen gatik behintzat gehiago sartzen duzuen horrean. Vale, eskerrik asko. Senza, por ejemplo, en esta segunda quenda que se avecina, la embarcación amarela de Orio, está Vini Viñeiro de Cangas na proa, y Andreu Viña de Orobe, en segunda posición. Bai, izango bat esatu guzti dena. Ez ipurdia erortzeko. Bueno, Donostiarrak eta arrautzale guztiak orain orezko txandari begira, hemen zer gertatzen den eta argi dago favorituen arteko lehia gauza bat izango dela, Zumaiaren denbora ere hurbiletik jarraitu beharko da, ikusteko gaurko egunak nolako frutua ematen dion Donostiarrari. Alde batetik bekalde hori estutuko dela argi dago eta Donostiarrak bihar beste aukera bat izango duela, Euskal Herrira gero buelta alaiago egiteko, oraindik hauek burrukarako ditugu, Ibon. Bai, eta zalantzarik batetik nabarmen sartuko du Hondarribia beko porroka horretan, eta Astillero opera ere bai, gaur 2 puntu joan dizkio, 6 izango litzateke, eta horrein ditxan falta zaigu. Eta hor, litzateke harritzekoa, bakarren batek bere egunik horrena izango espalo, hor tartean sartzea. Besteak beste, begira, Donostiarrak Hondarribiari 10 segundo tartea ere, handia baita. Beroketa lanak egiten ere bai, kirolariak. Gaur ez dago, Mikel, berotu behar handirik. Ez. Kanpoti bintzat. Beroketa erdia eginda ere. Bueno, alako egunetan laburtzen da, hori da. Normalean ordu bete lehenago edo ontziratzen badira, gaur kalterako, ordu bete lehenago hemen. Eguzki galdatan egotea. Eguzkitan da, Bueno, esan dezagun, Barbantza Arousa banderak, izan zituela, 3 edizio, 2018 eta 2023an, Galiziako Ligako estropada izan dira. Hau da, bilbide luzearekin ere eginda, 2023an, Esteiranak irabazi zuen orduan, ia 22 minutuko lanarekin, baina nolabait Euskotren Ligarako puntuagarri behin izan da. Eta joan zen urtean izan zen, Arraun Lagunak lortu zuen garaipena, 11-0-0 eta 46. Beraz, markatzat hori hartu behar dugu, baina ez, estropada eremu honetan, baizik eta Aginon. Joan zen urtean, Aginon egin zen, Agino herriska txiki bada, erabat itxasaldera dagoena, berez Ribeira da burua, nolabait herriska txiki hoien buru, portua ere alakosea du, handia, eta hori da erreferentzia. Eta bestetik, ontzia kokatzen ari dira, eta errepaso bat emango diegu. Ibon, arraunlariei alde batetik lehen kaletik Tolosa aldea lanean, eta Erostarbek gaurkoan ere, Nerea Perez mantendu du hor, patrontzarako, eta aldaketa batzuk ere bai, arraunlarien artean, Ibon. Esan honoke, azken aldian, iaz baino, eta urteaz ira baino, aldaketak gehiago egiten ari dira, Erostarbek gaur esate baterako, Olatz López, Mikel, estriburranketik, aurten nik ez dut gogoan bentsat, postu horretan, Bezerril bigarrenera eraman du, eta Ane Zelaia estriburrean laugarren. Jone Pastor, ostera ere boskarren tostan, Ane Mendizabal bigarrenean, eta Irati Larrañak espaldatik jarraitzen. Bueno, ontziak hor dira, epaileen agindutara kokatzen, bigarren kaletik Zumaiarentzat gaur, alde batetik erronka bada, orezko txanda horretan favorituen artean ibiltzea, eta bestetik abantailatxo bat, aurrekoek egindako erreferentzia horiek jakingo dituztela, datu horiek badituztela, alde neurrian, baien arronketa egokitzeko edo. Eta nola baitere, atzeko porroka horrekin nahikoa puntu sorta badute, abantaila badute, Miguel, eta bere entzat aukera politia ikusteko, Oliarrekiko non gauden, gaur bi aldaketa egin ditu, Nagore Fernando eta Lier Nintxausti sartu dira, Maggi Iriarte ostera estriborretik ababorrera, eta Ane Beristain ere bigarrenera ekarri du, Kike Manterola prestatzaileak. Epaileak hor ikusten ditugu, uretako... Zeren zeiz daude ba? Bai. Daude ba?
Horantxe hori, 2 minutu falta. Ordua bete zain, orduan deituko dituzte, balizetara hurbiltzeko. Banderak begira, oraindik ere, hor nola duen, eroriak. Bueno, azken ordutan, beste gai bat ere bada, Ondarroa Arraun Elkartearen inguruan, Ibon, hain zuzen, Eneko Azkarate entrenatzailearen bueltan, pintada batzuk, kalean, eta han nolabait arraularien pisua dela eta ez dela, eta gora berak. Dirudienez, eta irakurri dugu, ofizialki, klubeko arraunlariek esan dute, ez dutela zerikusirik hor azaldu diren mezu horiekin, eta, egoera noski, ez da bat ere atsegina, eta ulerterreza ere ez. Lodoi-fobia salaketak, uste dut, pintaketa horietan horixe salatzen diote, Azkarateri, nik hori baino ez dakit, trapu zaharrak niri nago izaten dut etxe barruan garbitza kanpoan eta herriko paretetan azaltzea baino. Ala konbeniz, aurrez aurreko berriketaldi jatorreta zuzena, beti. Gusto kontua izango da, nik nahiago bentsat. Ea gauzak bideratzen diren, elkarrizketaren bidez bideratuta beti hobeto jakina. Eta, hemen ontziak okatzen, ematen du Laurak agindua jaso eta 3. da 4. kalean estatxe hartuta pronto ditugu. Donostia Arraun Lagunak 3. kaletik eta Orio 4. kaletik. Igerilekoa dirudi gaur, benetan. Lehen kalean Tolosaldea ere pronto eta 2. kalean Zumaia, ikusten dugu oraindik erabate prestatu gabe. Orantxe ari dira, Zumaiarrek ere. Tolosaldea benno carrero número 1, Zumaia no carrero número 2. Epailea uretako hor duzue, lehiatilean. Halako eremu berritan eta bada espadare komen izaten da erdiko kaleak. Nekez izaten dira itxasoan edo itxasadarretan txarrenak erdiko bikaleak. Begira, 3. kalean Arraun eta estatxa Joanak luzatuta dauka, baina motzago dago. Bai. Eta orain begira bantean Arraun Lagunak eta balizea ekartzen ari dira. Bai, 3. ez da ondo. Bestek begira estatxa diferentzia nabarmen, Zumaiaren estatxaren sokaren txikotaren luzera eta Arraun Lagunak. Luzeagoa da, baina hor bada Zumaia ziatu beharko luke pitin bat. Niretzat orain egokina, balizak eta estatxak mugitzen hasi aurretik, nolabait ego, epaileek eman dezatela irteera, batzu zila egin araziz, eta bezia bat egin araziz. Hori da, orekatu alde neurrian eta bota lanera. Halako batean, horren bestean berko luke, Bandera txuria. Bandera txuria, gorria bera. Hasi da beraz, 2. txanda. Salbatu dute egoera. Ea ba. Arraun gaur ere azkar. 3. kaletik Arraunen branka, ematen zuen goitik ikusitako horretan pixka bat aurretik, baina hori jo ere hor dabil, erantzun ona eman nahian. Segundu bateko tartean Laurak, noski, minutu erdira ez gara heldu. Gogoratu, 3 luze egin behar dituzte, luze bakoitzak 926 metro, guztira 2768ko estropada izango da. Eta horrekin lotuta ere, badugu beste dato bat, Galizian, orain artean, hemengo ligan, 3.000 egiten ari dira emakumeak, gizonezkoak bezalaxe. Eta jakina gero playoffari begira eta horrek suposatzen du planifikazio aldaketa eta nolabait beste ritmo batzuetan jarrutea eta bar. Eta dirudienez mai gainean jarri dute batasuna lortzea eta horretarako Espainiko txapelketa ere 6.000 bat eta erdira jokatu izanik eta Euskotren Liga ere bai, Donostiako bandera ere bai, ematen du Galiziarrak kakotxa artean behartuta edo daudela pausu bat ematera. 2 boto bakarrik falta izan omen dira azken bosketan erabaki hori hartzeko. Eta pentsatzen ari dira datorren denboraldirako edo hurbilago egon daitekela emakumeen estropadetako nolabait ibilbideen batasun bat edo. Hala dirudi. Begira gaur ere Arraun Lagunak segituan abantaila zabaldu du Orio eta Tolosaldearekiko. Txikia, baina. Baina, atera duen diferentzia hori, hori bat Tolosaldearebi aurreneko txampan. Horari gara ikusten, Zumaiaren eskifaia.
Bai, eta ipatu dugu, Mikel, Arraun Lagunaken gaur hiru aldaketa. Ania Perez, zartu da estriborrean, Neikari Azko ere bai, Maider Bero Ostera ere estriborretik. Babor Bizkarrera pasata eta Maren Etxabe sartu den hirugarren. Baja ipagarriena Galiziarra, ez? Beatriz Piñeiro gaur kanpoan da. Bueno, Tolosalde bilidatzerago, bi atzetik eta dagoneko hementxe dira. Kai barruan. Bueno, konparaketa egiten baldin badugu eta ikusten baldin badugu Donostiarra non egongo litzateken, Donostiarra momentu honetan Zumaiaren demoratan, edo hobeto esan da, orain lanean ari den Zumaia, Donostiarraren demora markatzen, baina hasiera horretan Ibaika 2 segundu bizkorrago ibili da eta aurreko txandako ontzirik azkarrena Ibaika izan da lehen ziaboga egin arte. Hortik aurrera, jadanik Donostiarra kontrolpean izan du estropada. Orain Arraun Lagunak aurretik, baina segundu bakar batera, Orio eta Tolosaldea gaur maniobrako ondo egitea, Ibon, funtseskoa izango. Ez zait iruditzen, maniobran eman eta pare hontan, holango direnik irunak. Ea ba, Ikusgarria izango da. Orion gaur, ez dugu ipatu, Biki Piñeiro, Mikel, eta aldaketa bakarra, Usue urra, Boskarren tosta. Azkeneko estropadan, Nagore urdapileta. Galiziarra, hemen herriratorri, bera Kangaz aldekoa da. Sartzen, Arraun aurretik segundo bat. Tosta pare bat. Tolosaldea ere gainean. Arraun, Tolosa eta Orio parean, Eta ateratzean zer? Berdintxu, Arraunek tostaren bat, Arraun Lagunak 3:26 hartu diote, Tolosaldea eta Oriori 3:28, gero Ibaika eta Donostiarra izango genituzke 3:29rekin, eta Zumaia gero 3:31rekin, atzetik Hondarribia eta Astillero. Maniobra ostean, Zumaia 4 segunduko galera, baina podiuneko 3 favorituen artean, segundu bakarra dago Arraun Lagunaken alde. Orain garrantzitsu esaten da, 3 azkartoaz, abiadura honean, bere horretan eutxi, eta momentua aukeratu, indarri geratzen bada, erasoa jotzeko. Hor, goitik, sartzen Arraun aurretik, bai, behar bada Zabalxiago, utxaren urrena. Eta begira hori orain 2 segundora, Zumaia 5 momentu honetan, zuek errepikaldia ikusten ari zineten bitartean, ematen du hor luzer dira edo, Arraun Lagunakek segundutxo badu Tolosaldearen aurretik, Oriori 2, atzetik Zumaia 5. Eta Tolosaldea 2 atzetik ere ibili da. Konparaketa egiten badugu Donostiarrarekin, Donostiarra orain berdinduta legoke, bai Ibaikarekin, bere txandakidearekin, eta Zumaiarekin. Zumaia orain Donostiarra baino segundu bat apalago. Horrek beste puntu bat emango lioke, gaur lehen txandan nagusi izan den Donostiarrari, eta hori keskagarria litzateke Hondarribiko emakumentzat, Ibon. Une honetan, Hondarribia sailkapen nagusiko azken lekura joango litzateke. Anarra. Luze Arraunean, Arraunetarrak ez du aitzakiari. 2 eta 3... 36 paladan Arraun. Bueno, oraindik 4 metro. Hori oraintxe, ara begira, Mikel. Bai. Tolosaldeari bigarrena. Segundu bana. Arraun Lagunakek hor duzue pantailan. Beste datu hau, Donostiarraren konparaketa. Ibaika eta Zumaiarekin, baina gaurko banderari begira Arraun Lagunakek 2 segundu ditu orain Tolosaldearekin kontuak aterata. Oriori 3, Zumaiari 7. Eta gurutzatuta denbora guztiak une honetan gaurko sailkapenean 4. izango litzateke Donostiarra. Hau da, lehen txandan nagusitutako kuadrilla. Baina asko falta da. Oraindik beste ziaboga bat eta azken luzea oso osorik. Momentu kritikoa behar bada Oriotarrentzat, ez da Ibon? 4. segundu orentxe. Arraunean oso luze ikusten da Arraun, Eta maus palaterdi, 36 palan. Nik ez diot aitzakiarik hartzen Arraunketa horri. Tolosalde hortxe daba, Luze honetan Tolosaldea hortxe daba. Burrukan biziri dago, Orio gehiago sufritzen, eta Zumaia atzetik. Beste segundo orentxe.
bete traineru bat, Arraunek Tolosaldeari. Gainera, ze momentutan, ziabogari ekiteko garaian. Bizua belartietari. Zast. Ongi. Hemen Tolosa. Hauek ere ondo. Oso azkar Tolosa etziago, Bai. Zumaiare hor da, aurrez hori jo. Arraun lagunak 7-0-3, Tolosaldeak 7-0-6, hori jo 7-0-8, Donostiarrak 7-10 lehen txandan. Gero orain Zumaiak 7-12, jarraian Ibaika, Astillero eta Hondarribia. Maniobra ostean, albiste garrantzitsua da hau, maniobraren hasieran zuen errenta mantentzen du Arraun lagunakek. 3 segundo Tolosaldeari, hori 4, Zumaia 9 da. Gure lana dio alzuetek. Bai. Bueno, estropada oso ongi bideratua. Oraindik 3-4 segundora. Abantaila ez da, baino bada. Traineru bat, bada bai. 8. minuturako atzera begiratu eta hori kontrapen Aurkariek ere begiratzen dutenean, non da Arraun, aurretik. Gainera, horrelako estropadetan segundu bat eta bakarra irabazteko lan asko egin behar baita. Minutuko lana dago, edo 2 minutukoa segundo bat irabazteko. Hor, maniobra berriz ikusten ari gara. Etzateko agintzen du Joan Alzuetek. Horiok 5 segundoko galera. Beste bat, orain Tolosaldeari. Oso ongi bideratua drama edo dakar gaurko hau ere. Izan du liga honetan momentu kritiko bat Arraun lagunakek. Eta, bueno, Castron izandako gora beratxua eta deskalifikazioaren mugan ibilitako metro horiek ere bai, eta baina ematen du orain berriz ere aginte makila hartu dutela eta ligaren bila doa zela ibon. Begira nabarmen orain, lehen Hondarribia bezala, 6. kalekoa 3. nola etorri dan. Nabarmentzeko ere dutzen zait, Arraunenaz gain gaur Tolosaldekoen estropada. Estropada oso polita egiten ari dira. Leunean, 4 segundora. Arraun honi, aurtengo Arraun honi. 10 minutuan, 9 minutuan. Eustea, 4 segundoan, biziabogetara. Bada zerbait. Arraun lagunakek orain artean, 11 jardunaldi gaurkoarekin, orain arteko 10-etatik 7 irabazi ditu, Arraunek, Horiok 2 eta Tolosaldeak 1. 36 paladan. Gaur, harriturik edo nauka zeinen luze ari diran, bestetan ere baino, gaur berezik ikusten dut luze Arraunean Arraun. Giroak ere laguntzen du, nahi baldin bada. Bai. Itxasoko estropadetan eta itxasoak eta askotan ez du usten arraunlariari, ezta? Bai. Nahi duen lekura heltzen. Estropada eremu honetan kuadrilla baten potentziari nolabait distira ateratzeko baldintza egokiak daude, egokiak. 5 segundu Tolosaldeari, hori 7. Banaka tarte hori zabaltzen. Aitzekiarik gabeko garaipen askuratuko du ba. Bai horixe. Arraun lagunak, aurretik. Gaur gainera emakume ziaboga bat gehiago, horrek fisikoan eragin handia du. Fisikoz gehiago den taldearen mesedetan. Mesedetarako, bai. Arraun lagunak, banderaren bila. Joan zen urtean ere, Arraun lagunakek lortu zuen garaipena. Eta gaur berriro. Eta gainera oso denbora onarekin. Bigarrenerako. Horta Arraun lagunak. Arraun lagunak. Segundo bat, argi. 10-41. Tolosa bigarren. 3. hori jo. 10-46 Tolosak, Horiok 10-47. Oraintxe Zumaia Jaun Andreok Donostiarrarekin kontuak eginda eunenekotan aurretik. Zumaia 4. 10-53 eta 15 behin-behineko kronometraiaren arabera. Aurrez lehen txandan Donostiarrak 10-53 eta 84. Ea hori baiestatzen duten. Momentuz kronometroak aldatuko ez duena da. Goikaldeko 3 tokie horietan kokatutako ontzien izena. Arraun lagunak nagusi. 10-41. Bigarren Tolosaldea. 5 segundu gehiago erabilita. 10-46. 3. Orio. 10-47. Baiestatu dute, ez da? Bai, tarte handiagoa orain. Zumaia baiestatuta dago 4. postuan. Eta Donostiarra 5.
Beraz, sailkapen nagusian, orain Arraun Lagunakek 81 puntu, Oriok 74, Tolosaldeak 70, beste ligan, zuek erraz ulertzeko, Zumaiak 43, laugarren, bosgarren Ibaika 37rekin, 6garren Astillero 34rekin, Hondarribiak 29 eta Donostiarrak 28. Gaurko estropadaren atarian, Hondarribiak 4 puntuko errenta zuen Donostiaren aurretik, orain puntu bakarra. Eta beste 5 estropada falta dira, gogoratu Euskotren Liga amaitzeko. Arraun Lagunakek, esan bezala, gaur 8. garaipena aurtengo liga honetan, Euskotren Ligaren 17. edizioa. Beste pauso bat, Mikel, liga eskuratzeko. Eritz Hernandez dugu, Itziar Eguren Arraun Lagunakeko presidentearekin. Aurrera, Eritz! Bai, alaxe dugu eta pozez txoratzen gainera, pasatzen den orori eukabila ateraz, Itziar, irabaztea beti da garrantzitsua, baina gaur gainera kolpea emanez, irrifarrea bai, baina ze valorazio egiten du hemen Arraun Lagunakeko presidentea. Bueno, estropa gogorra zan, azkenean 3 luze, bizia bogakin, eremu ez ezagun bat, gogorra, kondizioak eta hori, iteun beruakin, aizerik gabe, eta indar froga bat zan, eta hortan gure neskak egitea esan, ongi dabiltza, indartsu bat daude, eta gure alde jo dut, eta bigarren salkatuari hori joi, 2 puntu sartzeko aukera eman digu, orduan betire, distentzio hori handitzen jutea, gure alde, hobe. Itziar, iaz nagusitasun handiz irabazi zenuten guztia, aurten zertxobait gehiago kostatzen ari da. Ez dakit hori nola ikusi duzun, ona bezala zure taldearentzat amorro puntu hori ateratzeko balio izan diolako, edo zuzeu bintzat estutasun gehiagotan ibili izan demoraldi honetan? Guntzako lehorren gaben entzat istutasun gehiago da, egitea esan liga gola beharko luke ez, lehiatua eta igazko izan zen, urte berezi bat, baina, nik usten dut emakumen arrona gorakadi joala eta liga bat inistua, nerbio gehiago pasatzeie, binon ala beharko luke izan eta ikusten da gorakadi joan liga bat dela eta ikusgarritasuna irabazten du. Itziar, badakit, erantzun erraza dela hurrengo galderarena, baina galdetu behar dizut eta benetan pentsatzen duzuna jakin nahi dut. 5 jardunaldi falta dira ni okerrezpanabil, 7 puntuko aldea, sendo zabiltzate, liga egine ez dago, ze edo zer gerta daiteke, baina oso ongi bideratua badago Arraunek berriro ere liga irabazten. Bai, nahiko bideratua, baina guendikan 40 puntu daude jokoan. Orduan, jardunaldi bakoitza 8koa da, eta estropada gora beratxo baten asko galtzen dira, edo asko irabazi ditzazkezu. Orduan, oina lurren lanean jarraitu behar dugu, eta Bilar Boiron beste estropa bat izango da, eta tozen estropada, zarautzekoa oso estropada berezia da, binon denontzako. Nik uste denok jungo geha laua irabazten nahian, eta itxasuan da, eta gero, ondarrukoa eta getaikoare ez dira estropadere muerrexak, hasi que, lan asko iterak elitzen da horrein dikan. Itziar, azken bat balorazio gisa, lehen aldiz da hemen Arraun egiten dela Zeteli ligan, esan genezake, jendea gainean, zaletua hurbil, ez dakit ze balorazio egiten duzu estropada ere honetaz? Estropa ere moa, esango diguten, eska, bai da pixka berezea oso iztua da, espazio gutxiago, baina, ala onartu zutenez, ondo dagolako da, eta horrez balorazio egingo, neskak esango digute gogorra bai, oso gogorra, baina, politia da, hainbeste zaletu, eta Euskal Herritik hainbeste jende etorri izana onera, beste puntu bat emateio, eta nabari da, kalian eta dena kriston girua dago. Zorionak Itziar, disfrutatu. Eskerrik asko zuei. Hablamos especialmente en este deporte, porque tan estratégica a fuerza de equipo, la cohesión, la sincronía, o esfuerzo. Y ahí está Nicol Maroño. Hementxe ditugu orain Donostiarrako kirolariak hain zuzen patroien sailkapenean Nicole Maroño lehen tokian dugu, gaur 7 puntu bildu ditu, 8 puntuak Amane Jimenez Zumaiarrak, Zumaiako patroiak, hain zuzen, zehatzak izateko, Joan Alzuetek 6, Maider Etxarizek 5, eta orain Nicole Maroño 49 punturekin lehen postuan da sailkapenean, hori joko patroia den
Etxani Zodiartzuarrak 57 eta Garmendia gero Miren 56rekin. Orain arte Miren Garmendiak zuen lidertza hori eta galdu egin du gaurko honen eraginez. Eta Galiziatik Donostiara joandako patroi bat, Nikole Maroño dugu, orain Euskal Irrati Telebistak eskainitako sari horren bila, hobekien kokatu dena, Ibon. Eta gaur berezik pozik, eta noski, liderraren mailotak pozo horretan zer izango du, baina iruditzen zait batez ere, gaur Donostiarrak maigainean eman duen kolpe horrek postuko duela Maroño, edo biak nahi baldin bada. Bai, Borja Rodrigo jaunak, TK Ligako presidenteak, Euskal Irrati Telebistaren mailota eman dio. Nikole Maroñori, Donostiarrakoak badoaz orain, lasai, eta Arraun Lagunakekoak hurbiltzen ari dira. Orain metro batzu falta dituzte, eta ari dira bai hurbiltzen agintarien ontzira. Bueno, ikuspegi polita dugu. Nolabait inguru hau ezagutzen duzuen ontzat, gu alde komertzialean gaude, hemen arrantza portua badute, kirol portua ere bai, eta merkatalarloko beste mugimenduak egiteko beste bat handiagoa ere bai, eta hor kokaturi dago gaur epaimaia, eta ikuspegi oso polita dugu, Ibon, alde batetik zoragarria mendialdea, eta bestetik portu dotore hau, ez da? Galiziako portu garrantzitsuetako bat. Pixka bat izladatzen du, Miguel, hemen inguruan kanpoti datorrenak, eta topa dezakeena, hemen Apobran bertan ikus dezakegu. Kirol portu ere bai, dotore askoa, antxe, badiaren beste ertzean. Esango nuke hemen batez ere muskulu ontziak daudela, muskulu zaleak, bestelakoak ere ibiltzen dira. Gehien bat. Bai. Eta hemen Galizian batea tokiak dira eta bar, eta muskuluzaleak asko ikusten dira, baina bestelako arrantzale txikiak, ontzi txikiak, asko eta asko. Eta penetan, niri bintzat, denbora izan ezkero, hemengo arraindegi ikustea, benetan ikuskizuna izaten da, genero askotarikoa ikusten delako. Euskal Herrian ikusten ez ditugun arrain asko. Arraindegirik tristeenean, 40 arrain mota ezberdin ikusten dira hemen. Bueno. Ordoa, Joan Alzuet, banderaren bila. Arraun Lagunak gainera gaurko honetan 3 luzeetan izan da azkarrena. Lehenengoan, segundu bat Tolosari eta hori. Bigarrengoan Tolosari bat hori 3. Hirugarrengoan hori 89 eunen eta Tolosari bat eta segundu bat eta 60 eunen. Gustura Alzuet, Harrigarria da, nola ospatzen dituen garaipenak, nolako alaitasuna duen, barnetik zintzoa, jatorra. Julian Bustelo jaunak, mankomunitateko buruak, presidente jaunak emango dio Barbantza Arousa bandera. Orain txamponen agirila. Kaba botila ere bai. Eta bere ala erronka etzen makala bandera Andrea Astudillo ordezkatzea eta begira ez horixe Arraun Lagunaken zenbakiak zenbagarren bandera izan duzu 8. Eta liga oso ongi bideratu dagoeneko ligan orain 7 puntu hori eta 11 Tolosaldeari. Eta ez dira 7 puntu bakarrik, 7 punturekin berdinketa izango litzateke, eta garaipen kopurua jadanik orain arte irabatzitakoekin haientzat izango litzateke. Horiok errekuperatu beharrekoak 8. Beraz, egun baten kaleratuta ere, liderrari eutxiko lioke arraun. Ontzira itzultzen direnean eta arraunak goian dituztenean, hemen kaialdean jende asko da, baina agintarien ontziaren goikalde horretan ere, Ibon. Bai. Kuadrilla garra bildu da, Bai, ikusi ditut. Eserita, lasai arraio. Ea ba. Joan Alzuetek agindu ematen duenean, arraunak gora. Gure ederki ez da berat, Mikel hemen. Ondaneko ordu ordenean. Zorionak Arraun Lagunak! Joan zen urtean bezalaxe, Arraun Lagunakek irabazi du hemen Barbantza Arousa bandera.
liderak dira eta nola gainera 7 puntu hori eta 11 Tolosaldeari bekaldean 7. Hondarribia playoffeko tokian 29rekin aurrez Astillero 6. 5 gehiago ditu 34 azken tokian Donostiarra baina erne Donostiarra beti gora dator eta azken estropada hauetan beste lehiakortasun batekin azaldu da Bantxa trainerua. Iragarkien ostean gizonezkoen lehia Euskolabe Ligari dagokion lehia hain zuzen Barbantza Arousa Banderaren 3. edizioa. Oraintxe arte. Presta, ahora